Keba, azkenean ezingo nahi sagarrotegira june, eske asteburu pasatori gera jakar azkenean. Bai, baina ondo pasa, Venga, aio. Jakan euskera mordoan zuten da, Eta belarria adi jartzen bali madezu, euskalkiagatik ere desberdintzen dituzu. Hori, lekeitiarra. Hori, urola ingurukoa. Txikitatik osabaren etxera etortzen gera. Baina guraso izanien, beti ezin gera ibili besten kontura. Erosiko dugu etxe bat? Hemen kuadriatxoak hau eginda. Txikitatik asteburutan etortzen ginen eta geroztik, orain arte. Pentsa, lehenengo museoa hemen eman nuen. Behin, auzokoak ekarri nituen eskiatzera. 2 ordu material aukeratzen eta egun osoa pista berdeetan. Gauzat esango izuet, Txikitan aurrei igeri egiten erakutsi bartzaile moduan, eskiatzen ere erakutsi bartzaile, Konparatuko diazu, Aizkorri edo Aneto. Eta arrazten egitena, nora jungo zera? Rio Gallegora. Etzea debara jungo, ez? Los Insoneko arrainekin. Aragoi beste maila batean dago. Hemengo mendietan sentitzen etena ez beste inun sentitzen, Hemengo haunditasuna, purutasuna, zure txikitasunaz konstiente egiten zaitu. Barruraino hunkitzen hau. Materiala behar da. Eskiak, katuak, bioletak, kaskoa, betaurrekon batzuk, txamarraun bat, baina lehentzerik eskatzen diozu. Eta gero paga estrarekin beste kapritxoren bat hartzen duzu eta horrela gutxinaka egiten zonaz.